Argiaren podcastak. Mikel Laboa hil zen Euskararen eguna baino justo 2 egun lehenago. Ba, ni jaio nintzan... jaio. Claro, jaio nintzan Mikel Laboa hil baino 17 urte lehenago, ken 10 egun. Ja. Eta zu, Tor? Ni duela 40 urte eta piko. Ni justo jaio nintzen Euskararen eguna baino justo zehazki hilabete beranduago. Ba, nik hilabete gehi bat. Ahi ba. Hori, zenbat hori? Lauan. Baina zenbat da, hilabete gehi bat. Nola zenbadan. Zenbat. Kuantitatiboki, eta bi, izango dira, bi, ez egitea. Dazkaba, eta maika, ez, pues bai. Horri dira zure trebesiak ez, matematikaten. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Bai, esaten badugu noiz azten garen, orduan isildu iten zarazte, lehenago kagroiak. Hola, zera. Galdera, hasiko gara torren galderarekin. Orain ja bai hasi garela. Torren galderarekin. Etzi, grabatzen nahi geha. Galdetu. Iruan Euskararen eguna. Euskararena eta Nafar aberriarena. Nafarra berria, A ber, definitu hori. Nafarroaren eguna. Nafarroa garaia edo bea? Baina Barcinaren eguna ere bada, ez? Barcinarena zer da, Barcinarena. Nafarra. Bai. Edo Julian Jantziren eguna ere bai. Ez? Hori aurreko eztabaida bezala ikurriña bai edo ez? Kau Nafarroa bai edo ez? Segun se dan Nafarroa? Navarrismo? Navarrismo... Navarrismo honekoa. Igual bizardunen navarrismoa? Navarrismo honekoa hori da. Itxas navarrismoa. Hori hona da. Lehiotikanek ere, Lehiotikan taldea gogoratzen duzu. Bueno, gogoratu. Ez da gogorarazi beharrik, Baina, hori esaten du ere, bai. Nafarroa ez da, Euskal Herria Nafarroa da. Baina esatik. Ba, historikoki, ez? Lehen Nafarroa ginen. Bai, baina Nafarroan horretik Iruñako erresuma. Zatik ez gara Iruña, zatik Nafarroa. Hombre, gero eta atzera ufanda, gero eta realidadea pixutxua baldin bada, berez, Iruña gara. Ja, ongo da baten esaten dagoena Iruñako erresuma ez da Nafarroa da Iruñako erresuma. Ni orain Iruñan nagoela konsideratzen naiz, adibidez. Zain, ni paradigma hortakoan naiz. Gero eta atzeago egitatea bensoa dago da. Hortago egia. Egia dago Nafarroko erresuman. Ez, Iruñakoan. Iruñan dago. Nafarroan aurretik Iruña izan zen. Iruñan aurretik ze izan zen? Zeu ze izan ginen? Irulegi. Zeu hongo zan, ez? Bulegoren erresuma edo. Bulegoren erresuma. Bulego ja antzegoen. Kanta noiz sortuko. Hostia, ze kanta hori. Hori kanta erra zan, Egun batetik, bestera... Latza, hori da igual, gehien harritu nagoena azken urteetan. Azken mende hontan. Bai, musikalki, bai. Bitu ondiala gauza nobedosoa, berriak, jende veteranoaren itzulera, baina hau... Gatiboraren azken diskoa, eta... A ber, txoin, Oskarrentzat. Oskar, Irulegiko eskua aurkitu eta urrengo gunean, ez? Urrengo gunean. Bai. Bulegok atera zuen, Bulegok ero bertako abeslariak, Bulego da talde bat, musika talde bat. Bulegoko bibotesak. Bibotesak atera zuen kantu bat. Agian dena dazgate, seguro pegatzen dira, ez? Abeslariak. Irulegiko eskuen inguruan. Bai, hori izan zen. Kristona. Eta dena izan bada Bulegoren estrategia bat, joan zen Tom Irulegira eskua sartzera, Tomas. Irulegiko eskua hor sartu zuen Irulegiko lurretan eta induzketa. Arantzadikin konpintxatuta egongo zen akaso. Bulegoko abeslariak Irulegiko eskua eskutatu zuen. Bai. Hori da zure titularra. Hori da bere egia. Hipotesi bat. Ja. Ja, claro, maten du denbora egun bakar batean kantu bat egiteko, eskori da galdera. A ber, sakona ere, baina bueno. Ja. Egin zuen Iruña beleia bat egin zuen. Iruña Berriako ostraka ustez, esan dezagun horrela, faltsuak, ja, ustez faltsuak esatea, ja... Oximoron da. Kasi jartzen nau,
fumigatzen gaituztela esaten ezela, kasik, ez? Bai, konspiranoikoen. Bai, nik uste, bai. Irulegi Tomas. Independiente.eus irakurtzen hasi naiz, eta gauzaiek, ez? Hori zuen kompetentzia, ez? Eskerrik asko. Ze? Bai, Irulegi, bai, bueno. Ja. Iruñaren aurretik zer izan ginen. Hori da. Irulegi. Ez que Iruñaren aurretik ja ez zegoen Euskal Estaturik, ez? Eta orduan, estatu ez badagotzu, bazara zerbait? Iruñak zenbat urte bete ditu. Zenbat Zeinek? Iruñak. Zela zenbat urte Iruñak. Inaugura, ze garaita zitzeiten eiga. Mikel Lagoa hil baino... Bai, 12 mende lehenago edo 13. 13. Txoin. Zortzireun da piko. Zortzireun. Horrega eta gero, igual. Guazen argitzera, honek botadu bat, potol bat, pasada, horrela. Claro, zu nola joan nahi duzu orain? Ona gaxi, oso ona. Nola nahi duzu bideatu? Turkiara. ¿Es? Porque estaturik ez baduzu, o Siriara. Siria. Bai. Siriako jendea gustatzen zaizulako. Siriako jende guztia bez. Estaturik ez baduzu, ez bazara ezer? Ez? Baina, hori izan duzu, estaturik ez baduzu, ez nik bazara... galdera bota dut. Nik bai. Galdera zan. Gara hartan ez duten estaturik behar, hori azteko. Ez? Ez agolako. Gara hortan? Iruñeko resuma baina lehen. Hori da. Ez zegoen estaturik. Hori da. De hecho, guri historia, bakitzu noiz hasi ginen, noiz konsideratzen den Euskaldunok historian sartu ginela? Hemen lehenengo estatu iritsi zenean gure gana. Ondion guk estaturik ez gukanean. Eta lehenengo estatua zein izan zen? Julius... Erromatarrena. Erromatar. Eta hor sartzen gara ofizialki Euskaldunok historian. Eta izena ematen digute, bai, ez? Ze izen... Lehen daizeko izena. Bai, ze izen, eman digute? Baskonia. Basko... Eta guk gure buruari hori jartzen genio, no asmatu nizuten. Pues beti bezala tonton pare, pues hartuko genuen, ez? Ja, hor dugu... Seguro nik. Ja. Ez da kasunean ezer, ematen baizute zerbait. Ez, ba... Ja, ez, izena izango genuen, Mila izen, egongo zian. Claro, bai, hori da, tribuak. Herri bezala, baina, bueno, porque gero dauden... Hori izan, bai, izendapen batua. Nadia beste tribu oie mitikoak, bai, ostrigoiak eta eukaristo... Eukaristo, hori la polla namezlaria, gero pasa zen. Euskaristoak. Bai, claro, ez que ez zukaten kontzeptu bat Euskaldunen kontzeptuan. Ez, beharrik ere ez. Beharrik ere ez. Baina hien burua zikira, maia txikien bada, oinatin bizizien oiek. Bai, horre bai. Haien artean, a ver, nola... Oinati, ne. Ez. Ja, oinati igual zan lantza gilen erresuma edo hor da. Lantzak egiten genituen. Kontuz, datu historiko datu historiko. Lantzak, bai. Baina zertako. Jo, ba, ez daki, defenditzeko herria edo izarako edo... Narkoen lantzak edo besteak. Besteak. Ne ustez, zuzabizia estatu maian, Bai. Horren aurretik, hola, lantza industria hundi bat etzan egongo, minimamente, bai, oreinak eta orkatzak eta basurtak garrapotzeko. Bueno, ja, bita hier baldin badaude, lantza gileena, ja, industria bada. Daude, egon dira edo zer. Zeuden. Ja, lantza beharrik ez daukagu. Nik hori estatuarekin erlazionatzen dut, Ja, gerra kontuak eta... Ja. Hien mobidak izango zituzten ere, lehen, baina... Bai, ja beste eskala bat, ez? Beste eskala bat, claro. Historia oso kuriosua da, nik eukinuen, abuztot kontota gotela, novio armenio bat. Hala? Eta armenioan euskaldunok oso ezaguna gara. Eso esan duzu, egia da. Hemen Armenia hain ezaguna ez den bezala, han oso ezaguna gara. Baina Georgian ezaguna garen einean, ez? Ez dakit. Kauzuko kizu nuen novio bat Georgiakoa. Georgian gu laustia da. Postkauskazo... Teoria hori eraman duzu, Zerrela nazautzeutea Armeniarrek Euskal Herria? Bere uste dute oso harreman dute onginala, gara historiko batean, batez ere... Gara historiko batean. Ez bitan. Hori horrarte heltzen dira, ez?
ilarri asko oso antzerakoa dira. Forma edo... Zizelkatuta daude gauza antzerakoak ilarrietan. Ez lauburuak ez. Beste forma... Baina eguzki antzeko gauzak. Bai, eta ero, hizkuntzaletik ere daude kointzidentzia bitxi batzuk. Hau guztu kontatu nuela, baina aspaldi kontatu nuen, adibidez, hartz txikiak, esan nahi dago, hartz txikia, armenioz esaten da, hartzik. Bai, zehai. Hartzik? Bai. Hartzik. Bai, Bai. Oina gondan lagun ultrafeminista bat, Georgian. Eta ere badao, Eta han jentiari esan... Georgian bai, indik ez airitxona. Zer? Ultra. Ez que gara hauetan dena da, ultra. Bai? Ez? Ultrafeminista... Ja. Uste, orduan oso garaietako diskursoekin atorrez. Osoetako. Ondo. Osoetako. Eta han, esan euskalduna... Entzuzen ere. Eta han, zer? Nei bazirein zabitzez. El parentesi bat gaur, Aimar, dago pixka bat... Markoa. Dago pixka bat motel, ari darako... Parentesi hortatik ez gara aterako, Ja, ikusten nahi, nez, parentesiaren barruko hortan agintez garria bada, gian, Armenia baino. Pixka bat medikatuta dagoelako, ordan, pixka bat motel dago, igual, eta ez du harrapatzen guztia. Ez que dago gaizo arpegiz. Bai. Aurpegi infekzioa daukat. Dago, kizon tiritazua. Gaina, kurioso izan zeze, aurrekoan terapian, hau ya beste meloi bada, baina joan nintzen hor, en plan, eta, gaur zerrekin zatoz, eta, nire lotxa nahi dut landu, ez? Eta kizon tiritazu nokan aurpegi zen, eta... Hortakazun txurio? Bai, honek ez dit lotxeak emuten, eta hornekin joan nintzen, eta, bea, en plan, nire lotxa landu, eta zaztoz aurpegi zen movida horrekin, total, bai, ez imaz, estresatu nintzen badudan. Bai. Udan hartz txikikekin, eta... Bai. Txikia esan, Ez zan txikia. Eta gero... Hartzan. Leku ez turistiko tanta hola. Jentean nahi begira eta hola, ez? Irten zitzaidan... Claro, begira eta begira. Gantz bola bat, aurpegian. Claro. Eta zimaz oin infektatu nintzen, eta zimaz antibiotikoak ina. Horretzea zea, hasi, niretea zitzaiten olako zerbait Espainien. Bai, kriston bolakoa. Hori bai, garbantzuz. Eta zatik, estresa o zergatik? Ezakit zergatik. Perfecto, zen gainera, Dentistan? Eta zak ziru jauan, nola, nabajatxo horietako batekin zabaldu zin, atera, eta... Forma, geometria da hori. Perfecto, azan. Perfecto, azan, bola. Bai. Behin gantzateako eta perfecto. Perfecto, bolatxo bat. Hau, barruan. Estresa, seguro. Nire potrondi horiek... Estresa. Ez benetan, no ondo pasau, tio. Zer, antibiotiko kartzen. Bai. Zema demoran, bi aste edo? Esan dit zazpi edo hamar egun, orduan, hori ez dakidan, edo zazpi edo hamar. Buka barte kaxatxoa. Alegia, de turista izatea estresante esan daitekela. Bai. Ez dute errepikatuko. Esperientzia turistikoa. Ez dozu errepikatuko, baina nahi dozu Siriara joan. Horregatik ez dut errepikatuko, zati Balkaneta joan nintzen orgon. Eta ez dozu uste zure bola sebazioa errepikatu ego danik. Bai, igual, beste nun baiten eta ego lokarrago izango da. Baina, berez, antibiotiko gori sartu da, ezta. Xebos. Gaur nahiz biktima perfektua zuentzat. Bola, xebo. Zer plaza eginen? Zure ultrafeminista hori. Bai, egia da. Zure gaur lasai asko nahi bazilatu, zati guztien zait biktima sentitzea. Ja. Hori, gero lantzeko coacharekin. Hori, beste las daka gero. Badaukezu, ja. Eta ordaintzea, ezer kontatzeko, alperrik, esango diazu, ba. Hortako lagun batekin agetzen naiz. Hori da. Hortako ordaintzen, dugu. Ez, ultrafeministia fanzan, ez, ara, Georgiara, eta, hori, esaten nuen bakoitzean, bea euskalduna zala, anguantza zan, en plan, izango gainean, bai. Eta orduan tratua eta bestea eta dana eman eta dana hola. Eta esan izan balu euskaldunan Stalin zalea? Oso ona. Hor ja, gian... Ze posizio dago Georgian Stalinekiko? Orokorrean... Ja, hori ez dakit, Nik uste dut orokorrean... Republika post
Ez, gehienetan oso maitagarriak, aurrekoan Atletik jokatu zuen ikus, arkatu, parentesia. Pragan kontra, Pragako talde puta bat. Eta sekaten, badea, orain banderismoa oso modan dago bandera, baina zazpi bide 8 metro. Eta zan, igitaia eta mailua, erraldoia, eta txauta. Bai. Oinun? Pragan. Pragan, bai. Agintxa potoloek hori astintzen zuten. Bai, nik uste dut orokorrean antikomunista diala, ez? Bueno, antikomunista antisovietar batasun. Gero, klar, zela Stalin Georgiakoa zen, nik ez dakit hor igual, beraien egiten duten horkoa zelako. Epika minimo bat emateko beraien estatuari, sikiera, ez dakit. Bai, hori da. Zatik, Georgiano daukaten bakarra da, edo Stalin, edo Homo Georgicus. Homo Georgicus da gizaki bat, aurkitu zena, Georgian. Homo habilis... A ver, que viene. Ez, Homo habilis eta Homo erectus moan, neandertalensis eta hori, bat Georgicus. Zemaz, hori. Ero gastronomiko kiere oso aberatsak dira, ez? Nola ditzu? Armenian egon nintzalako. Eta Armenian, Georgiako gastronomia asko zegoelako. Hori apista bada, ez? Hemen bezala, telebizion eta zea... Ez, igual, edozen jadiotxetara joan da, platoen erdiak igual georgiarrak. Georgiarrak. Bai. Betu hor dator Euskal Herriekiko lotura. Seguro. Eta Armenian egon zen masakre handi bat, ez? Genozidio oso potentea bat. Osatxoak gertatu zaie. Hostia. Bai, oso potentiak, ez, usteot? Osa, en plan, hor sartu ziala, zientu sartu zian hor? Turkuak. Eta ez da inoen, osa, erritxera fantan peñanak hau, ez? Milioiak. Zenbat? Ez daki, baina holokaustu eta gero, jende gehien akabatu izan zen genozidioa. Ze garaitan, gagitzitz egiten? Ondala, 120. Dale, ondo zaude, 120 urte, hola? 120 urte, Osa, 1905. 120, hola? Bai, orduan. Ez dakit, gutxi gora, 20. mende hasieran esango nuke, baina ez dakit. Nik aitortu dut hortaz dakidan gehiengoa, eta kasetare batek esatea egin edo ondo, dakidala System of a Down taldetik. Zatea? Hori jatorri armeniara dute, ez da? Bai. Oso gara banaiz. Ja. Ostra. Bai? Ja. System of a Down da? Aberia, oain hankasartzen nahi zen, ez? Bai, neustez bai. Nun bizidia? Hori seguro jankiak. Zango dira haien ondoren gonak. Ja. Bai. Zango nuke, Bai. Baina, movida onzan, movida majoa. Baituko ja garatu nahi zalantzarekin, identifikatzeko armenioa dan, galdetu. Ia salbuespenik gabe, guztia daukatea abizen bat ian amaitzen dena. Eta esan nahi duela hijo de. A ver, adibidez? Kardashian. Hori beste referentzia bat egia da. Horri ere entzun dio zerbait. Orduan, armeniar bat armenian izateko, abizen armeniarak izan behar ditu, ez? Ez, baina, salbuespen, baina oso ohikoa da, ia guztiek edukitzea abizena ian amaituta. Kardashian. Hori da, nola definitzen da Kardashian? Ja, ez da. Jendeak Oskarrentzat. Bai, zer? Zein da Kim Kardashian? Bueno, bat baino gehiago dago, ez? Bai. Kim Kardashian bat. Bat, baina familia horretan ez dago segun gehiago? Bai. Bueno, bai, tipa hori. Txeiten du tipa horrek, Izar? Ez da git. Arreritza ditu ondorutzen, baina gira da, batzutan kontzientziatuta dagoela gauza batzuk. Eriot zigorraren aurka borrokatzen dago adibidez. Eriot zigorraren aurka, Zerbait, bada zerbait, ez? Hori zera, sozialista o ez? Ez, dut uste, ez. Baina, baditu bere bataiatxoak, ez dakit. Bale. Ja, beste tipa horre moan performanza egiten zebilela erosen modutan aldarrikatzeko guia alzala moztu? Zure laguna? Bueno, laguna ez baina. Ja. Ez dakit. Hori kontekstua, Jorge Ozela dauka izan honek, Oskarreri esplikatu hori. Emakume irautzaiak, ostia, Orduñako monjak ere... Txin dute, bai? Irautzaiak. Txin dute? Ez dituzte harrapatu saltzen Elizarenak beharko luketen objektuak Wallapopez eta horrela. Bai? Ostia, putua montartean nola edo bitxatu hori. Bai, Bai. Baina emakume referentziak aipatzen, pues hauek ere bai, zakutora. Bai. Eta Orduña. Itxura danez, merkatuan, plan hori Wallapop eta horlako legutan, agertu dira objektu batzuk,
zeintzuk dakitenek horren inguruan, ez, zan duten, ostras, hau ez litzateke salgai egon beharko Wallapop'en, ez, identifikatu dituztelako, hori, balio historikoa dituzten gauza bezala, eta hori, eta harrapatu dituzte. Euskalo zenbat gauza saldu dituzten jada. Euskalo. Osa, igual Jesucristo txo bat, eta hola? Txo bat, edo tzar bat. Bai. Oidek ez alzuten mobidarik Elizarekin, komentuan arira. Etxotik hasieran pentsatzen zuten etxegabetu egin behar zituztela. Hori. Zala, desauzi, etxegabetze bat, eta gero konturozian ez. Zala, sareka, poliziaren sareka. Zezaten du GKS. Hostia, GKS ere egin du, ez? Bueno, egin du. Ikasle abertzaleak izena aldatu du. Bai. Eta sare sozialetan, hostia. Ongi etorri iaz. Saltxa. Bai. Euskal Herriko ikasle antolakunde sozialista da orain. Ez, ikasle antolakunde sozialista, ez? Euskal Herriko, ez? Logoan eta ez omen dauka, baina izenean, bai. Eiaz. Eiaz. Eiaz, no? Ez da egitea hori sartzen duten. Eiaz zabiltza? Eiaz. Akronimoan. Eiatan. Pues ja, izen aldatu dut, eta Zer? Bueno, lehen haien kontra zeuden, eta... Lehen kontra izen aldatzen ez dutelako, eta orain kontra izen aldatu dutelako. Hori da. Ja. Osa, hartu zutenean, mugimendu sozialistak hartu zuenean, ikasle bertzaleen, ez, kontrola nola izateko, kejatzen ziren, ikasle bertzalea... Lapurtu zutela. Bai, ja ez dira ikasle bertzaleek, eta alata ere, jenteak esatzen. Bai. Eta oin ikamase, ikasle bertzalea behurtu behar da, rekuperatzeko lehenko movida. Bito, porriti izango zen, Claro, osa, oin ja hori libre dago, etiketa hori. Hori hon izango zen. Kam, kenduta ya está. Nola kamp? Ka eta eme bat kenduta ya está. Ika? Ikama. Iparretarrak, Ika iparretarrak zan, Hori ja eskera berten ez donartzen. Kam kenduta. K-A-M kenduta. Osea, bai. Eta kentzen duzu eta te jartzen duzu i bat aurretik. Eta ikasla bertzazeko. Enbeala eta M. Orain, ez dago pizkat, ez dago urbilduta, ez da, ernai, GKS... Urbilduta? Hostiatzeko. Zuk argia ez tozu irakurtzen, ez? Hasi naiz. Bai? Bai, ja etxera iristen zait. Bale, eta ze mauz? Ez dakit. Ez baina, joabiz, azaroren 25ean ikusi nuen manifa bat... Bateratua. Ez, bateratua ez, baina GKS-erena... Behintzat jartzen zuena indarkeria machista hitza eta, bueno... Lehen hori ez zuten jartzen. Bai. Machismoa bai, feminismoa. Baina nik ikusi dut... Izartzuk ezakizu guk. Nik ikusi ditut pankartak. Pankartak GKS-erenak. Utsi guri feminismo zizketan, Izar, a ver. Ikusi ditut pankartak GKS-erenak, ez da, martxoaren 8an bueltan, edo 25, non indarkeria ororen aurka... Ez abiltzagatik machista. Hori da, osea, a ber, ez da kostatzen gehiagi machista gartzea. Machismoa ez dara bilte, seguro? Horrein bai, baina lehen, segun hor erretizentzia bat, uste dut, Normala, neuz ezatik, marxistek arazo daukate machismoarekin, zatik oso gertu daude bi hitzak. Auskideak. Bai, imaginatu, aldea konfundio. Ja. Indarkeria marxista, machista. Claro, eta pintadetan imaginatu. Bai, asko aldozu jolastu. Independentzia jartzea klasiko bat, bueno, karo. Gora machismo, leninismoa. Hor ja... Bueno, marxismoa eta machismoa ere eskutik joan dira askotan, Ja, hasi gara. Hostia, hasi gara. Izar, Susa ultrafeministia. Gisa da. Susa nik munduan ezagutatu duten laugarren pertsona feministien. Hala. Osa, imaginau. Osa, munduan pertsona asko dauz, Ja. Basu... Basu tonto. Aimar da, Kevin, igual nire top 10-nean zaudezu, Pertsona feminista gisa. Bai? Joño. Vale, top 10, lehen autobusan ez dira zure. Top 10. Ja, esan dut hirugarren postuan esan dela. Baina da mutua. Baina da mutu naiz. Bidean 6 jaitxizara. Ostras. Hostia, beste ordu beten, ja topo gaitik kanpo. Majo izaten nabil? Goratu naiz feminista asko zagutzen ditu dela. Eta, klaro, jartzea hirugarren postuan gizon bat, igual, bueno, ez dakit. Bai ondo, baina ez. 10garren amintze bai. Osa, daude milioika feminista, eta nahi nago zuretzat 10garren postuan, ez? Bueno, ez dakit. Hasun hartuko dut. Joder, Izar, ¿sabes? De agradaiten persona decente moen. Zingo ba. En fin. Zer zaten eginen?
Segatik etorri gara Irulegi. Marxismoa, bulego, stalinismoa. Ja. Horre, San Mameseko movida. San Mameseko movida. Mamesekoa, zer Hori gitaia eta txatuta. Hori para gantzan. Vale. Boa, etzan teatu. Vale. Ez. Garaiak aldatzen doaz. Ni ez dakit nor pasatu. Agian zu torrek edo, baina gustatu zait. Enbatako artikula. Ez, edo? A ver. Zu pasatu zenun? Ez dakit norbait pasatu. Kokatu enbata, Oskarentzat? Malika Peiraut, da tipa bat. Aldako militantea, alda da... Zautzu zuen? Ez, ni bai, baina Oskarrek ez? Ez. Da, Ipar Euskarrian dagoen mugimendu bat, hola pizkate altermundismotik etorrita, eta gaur egun, Ipar Euskarrian oso errotuta. Eusko moneta, hori ere sustatu izan duna, eta movida pilo bat dituzte, klima aldaketan, aurka, kapitalismoaren, etxe bizitzan bueltan asko, jende hona. Eta horko tipa batek idatzi du artikulu baten batan, frantsesez. Eta esaten du, nola finantzatuko ditu herri urratxe da beste? Bai, ni pasen duna. Alkola bada festa hietatako diru iturri, eta gero eta gutxio edaten bada. Zerasiko gara, kinbutxa saltzen aberri egunean. Hori da, esan dezagun titularra, hola, gero datu batzuk emate ditu, nahi duzu, ez da bedarako. Berak esaten du, azken 30 urtetan, egunero alkola daten dutela, esaten duten, helduen egunekoa, eren batera murriztu da. Alei, aleno, eguneko 37, esaten zuen astero ez duela alkoholik daten, eta orain berriz, eguneko 60 batek. Eta gazteen artean, hori da, bider... Bai, joera da, bider... 6 aldiz gehiago. Eta hori, ia esan, ikusten da, pizkat gehiago. Eta tipak esaten dugu, berri honak gure bizi itxaropenaren zat, ze alkola da gazteago lehenago hiltzeko arrazoietako bat. Oso txar. Baina, talo lehorraren eta garagardo freskoaren kombinazio burutsuari esker, bereziki, eredu ekonomikoa modu independentian eraiki duen mugimendu batentzat, hori kontuan esartzea, erortzeko arriskua da. Alegia, taloa, ez du ez baian jartzen, hori ondo, singarra, aragia eta hori guztia, hor dago, baina alkola... Eta batera doaz, zatik taloa bakarrik jartzen baduzu, sekute hori, bai, hori pasatzen behar da, urakin. Alkoholik gabeko garagardoa existitzen da. Hori ere aipatzen du zeran. Osea, kezka daula, herri mugimendu eta... Berak datuak emateitu, herri mugimenduan kezkan dirik ez, zutoste. Aldarentzako aldaketak onak izango dira, ez? Nora bideonean badoaz, bai? Nahiago dute finantziazioa gaso alkoholaren gatik. Osea, hori da eredu zarrari men egitea pizka. Ez zarren ura, hartzeko antibiotikoa. Zatik. Eri hartu du lehen, bai. Alkola ipatu eta drogatzen aztea. Ez, bai. Eskrupulosoa eta... Gauza, nik hau eraten dut ikutu gabe. Bale. Ez, gaina ez dako zu ezer infekziosoa, ez? Ez bakarrik alpegia. Goan, ez? Osea, bakarrik horre... Masailean. Ja, orduan, sartu mi alasai botillan. Ez dut ikutzen ikusi. Ez que imarri dauka, tirita bat belarri. Nada, kormoran, edo nada ditzen dira... Zasoko arratoiak. Jaten dutena arraina osorik iaia perfect bat egin da. Ubarroiak. Ubarroia esan dike, bai. Ubarroi. Bete zen egiten du. Eta zer da zari ginean? Ez que ematen dakola piercing bat, gaimarrek, ez? Iparre Euskal Herriko honek, alkola, festa, kalda... Zeingo dugu, gure eredu autogestionatu ekonomikoak independente eta oste hori guztia, alkola gero eta berago baldin badoa. Ustez, zer lehen daiziko galdera hori da, nik ez dakite zuek, nik gazte burunetan, pizkate eredu horri heldu diot. Naizta geixorik egon. Eta hor... azken hogeta, urtetan edaten zen beste ikusten inguruan. Are gehiago, klon gehiago. Bai, hor bai. Nuna honza, zetestu inguru? Betikoen. Zumaian, kota ernetan. Eta,
Egia da, inguruan bai ikusten dela, gian gazte batzuk ez dutela, ja, hola, etorkizunik ez balego bezala edaten. Baina gero ateatzen dizute pastilleroa, tipo zarren pastilleroa. Bai. Hori ikusi zuen. Eguneko zea daukana. Claro, edo koloreka. Zarre dakate, hartu behar dut bi gorri eta berde bat, ez dakit izena zinden, daskate pastilleroak, hola jarrita. Pues estilo hortakoak, bueno, mendaka, a ver, farlopa, M... Bai? 6 azpi aukera. Hartu pizkatao, gero, nahi basu gero xeago, bau geizteko, gero ja pasatzen maza, pues... Osa, peña honek igual... Gero esango dizu ez duela daten, Ja. Baina... Momenture baten, Morfeorekin topo ginezkeo tabernare baten, eta Morfeok aurkeztu eskaini pastilla aukeratu edo gorria, edo urdina. Hauek, biak, ez? Biak eta tarteko danak. Gorria eta urdinaren arteko kolore danak. Bai. Eta proteinak eta horrela ere bai pastilletan, eta hori ikusten da. Proteinak? Katxa segoteko muskulua. Konsitero... Bai. Bueno, hori, bai. Orduan, pues... Eta ligatu zer egiten da, gehiago edo gutxiago? Gaur egun. Jode, ze galdera. Ez que, claro, horrek alkoholarekin egiko du harremana, baina ez dakit oberako edo goranzko joera hartuko duen, ala beranzkoa... Noiz baina, Iruñeko resuma baina lehenago? Ja. Eta ondoren. Ez que Iruñeko resumatik hemen ez da asko ligatzen, ez? Ez, seguro. Aurretik igual bai, ez? Ba, igual bai. Hor, ez. Naztu inez, bi gauza diferente historikoak. Pastillak kalte egin dizu. Bai, ez, amaigarren mendian hor hemen bihutzik biltzen ginela eta bestia, eta hori, baina amaigarren mendia ja... Ba, ja, erdiaro... Bai, bete-betean. Bai. Hemen hotza egingo zuen, ez, bihutzik ibiltzeko. Udan ez. Ez? Ez. Bueno. Ustaia guztua? Ja. Ustaia guztua ez dakit, ez zien existituko egin, ere? Bai, pilote, bai, ni hori nebien pintzatzen. A ver, ni garbi dakat lotura oso garbia dela, Ipar Euskal Herriko txistorra taloa, eta amaigarren mendeko. Biluztasuna, baina Oskarri galdera erantzuteko. Esaten duzu, Ni galdu niz, herri mugimenduen autogestioa. Bai, nundi lortu dirua. Bai. Ba, sarrera kobratu, igual. Hori esaten du berak. Eta Ipar Euskal Herrian festa batzutan egiten dute. Ja, hori da, egiten dute, By the way. Ze festa? Herriko festetan? Bai, erromeriatan, adibidez. Egan dator, herriko plazara, txikiklin, 10 euro. Bospa, hori da. Bai. Nei etza gustatzen, adibidez, egolako gauza gordaintzea. Nire ez. Baina hor antolakuntzan ongo banintza kobratzea gustatuko leitzaiak. Hori, nire bai. Ados zauden ekin, ez? Bale? Zuek zeiritzi? Zua dauz? Baita. Izar? Ez badugazu dirurik, ezin dozu parte hartu herriko festetan? A ber, mea... Antolatzaileen paperean jarrita. Ni ze esan dut. Mea, zen, nundik... Igual dauzea ikuspuntutatik, baina, ez da batere demokratikoa, ez? Nien nabile estaten zer den mola eta zer ez. Nien nabile zen, nahi etza gustatzen sarrera horiek ordaintzea. Gero, ja? Oin. Zer? Kolatzea badago. Osea, zuri gustatuko litzaizuke kobratzea bai ala bai, antolakundekoa bazina. Eta hor ikusten baduzu baten bat baztertuta. Ez, hor adibidez matizak egin daitezke. Amigo, orduan... Zer, ados gode? Zertan. Zuk esan duzu, igual norbaitik ezin badu ordaindu, ez? Hori, ados nahu. Vale. Eta gero zela dakizu benetan zeinek alduen ordaindu, zeinek ez... nola egiten dia horrek aktore izateko eta nola kastina. Kastin bat, Manaka, miega pertsona. Oñatin adibidez, jende gutxi goten da erromeriatan, kobratu eskero, jende gehiago ongo litzateke holtza gainean, behan baino. Bai, claro. Zuzue uste? Bai. Zui guztien zaitu? Beste gauza asko kobratzen dira. Hori egia da. Bueno, justo horriko festetan, ez dakipa. Zui guztien zaitu, ordaintzea? Zuek hori udalak Bueno. Udalak antolatzen ditun zeatan, nola seko zako kobratzen? Ipar Euskal Herriko festetako zean. Bai. Bueno, horrek ez du kentzen, txosnetan zer saldu.
Ja, eske orduan asmatu behar da produktu oso salgarriak, ez? Oñatin... Jode, Oñatin baina zeu. Ja, eske... Oñatin ja, duela urte batutatik, presoen alde pizzak saltzen dira. Eta oso arrakastatxua dira. Barakaldon kebapa. Oso arrakastatxua, bai? Espaldi, bai. Presoen alde? Ez, presoen alde ez, baina talde internacionalista, bai. Bueno, hori, jana eta lana... Beti oso ondo estu hartu dira Euskal Herrian. Eta txosnetan, desente. Iba, hori, justu hemen ligatziak inarazo baldin badaku, igual, zerbitzu sexualak aldia eskaini. Ja. Esa, txosna behiagatu Tinder. Beitu, hori txat hori akurrio. Baina nola? Tinder herrikoia. Zuk aplikazio bat euki beharrian, zoiaz zentro batea, lehiatila batea, txatuzu, Txosna. Bai, adibidez, txosentako lehiatila bat, dakotzu hor, eta horre zain dozuz, zure informazioa nik, ez tekizu, eta hor dau, atzenean norbait koordinatu bideo, bale, ba. Txosna guztiak batera, hor ere, lehiatila bakarra. Bai, hombre, bestela. Hombre, agian hori da helburua. Ez? Hilera horretan elkarto patzea. Bakizu ez dut horretza askotan zer egiten den eskoletan, eta institutoetan, eta igual, kurtso hasieran, bakoitzari galdetegi bat pasa, eta esan, zu zeinen ondoan eseriko zinateke. Eta bakoitzak idazten du, ni Amaia eta Mikelen ondoan. Eta egin aldugu hori txosnetan, baina zein ondoan eseri zeinekin liatuko zinateke. Eta edo txosnetakoak ikusi dezatela ia koinzidentziari dagoen. Hori da. Amaia idazten du, bai. Seguztein dan koordinatzaile hori. Interesante, botere handia, ez? Bai, asmo... Aldobela boterekeria erabili. Ja. Eta gero matxin jauen jentia mikrofonotik esan. Bueno, eta matx egin dutenak dira. Vale, pantalla baten. Ez? Argazkia edo zenbakia bakarri badare. Ja. Eta gero zenbakia duen altzatu behar du, papertxa, ez? Eta gero igo behar dira, holtzara igo. Baina ez dezaguna aztu, helburu dela diru bateatzea, Claro, ja joaten nahi zaigu zerbitzu publiko askintzera, eta ez da hori, Gente haue guztia ordaindu egin beharko luke zerbitzu horrengatik. Apuntatzen diena bakarrik. Artantzeagatik amar, matxo gehi. Negozio txarra, hemen diruak zeinak ematen du. Aparte, gazte, moskor, bainariek, hainbeste ez. Aitatxo, matxo, horti gora, marurte bera, marurte gora. Ja. Claro, horiek... Bazterrean usten ari gara. Zaiteke zerbitzu egarri bat, epatzen egaen atxosnena. Nire ustez, bazterrean ez dago zertan, baina ulertzen dut, perfil hori bazterrean gelditzea, baina perfil horren esku dago bai. A ber, eske, matrimonioa agortuta dago. Hori regia da. Osa, orduan, hori onartu egin behar da, agortuta dagoela, eta, lasai, pitimat, ligaitea, bakarria, pitimat, hola. Pizka bat. Pitima bakarriek. Claro, tipo, asteburu honetan erlazioa irekiko dut. Hori da. Astelenean ja... Lehiatira jo. Bueno. Ja, biharra munarekin, ja, betiko... Ja, jokartzea pentsauta, ja, norekin. Ratzenean nego... Zindezu jarri... Claro, behin ireki, eta... Horregatik, a ver, nola ondo pentsauta. Beste ideia bat alda izan, osea, guk ez gestionatu harremanak, baina bai, baliabideak eskaini. Osea, igual, espazio batzuk eskaini liatzeko. Eta horregatik ordaindu? Bai. Txortaguneak? Bai, eski, kago, zuek, a ber... Gazte txortagunea. Orain serio, gazte etxoagoak ginenean, eta ligatzen bazenuten, nola joaten zinaten harremanak edukitzera. Zer motatako harremanak? Hostia, Sexualak. a ver. A ber, eski, beti leku, tugurio, txungo, txikin, ilun, apartatu, ez? Ni juergan esto dinuz ligau. Bueno, baina... Bueno. Joder. Joder. Eta zuek... Agian hor bakarrik. Deskuidatuz gero, ez dute hainbeste pentsatu, baina... Agian juergan bakarrik. Tantxoko ilun... Bai, ez. Jordan, igual, baliabideak eskaini eskero, lio gehiago ongo lirateke. Txoko ilun batean txortan? Txortan... Horregatik galdetzen unik. Ez. Oso ilun eta oso txoko, esan mardu, Euskal Herrian. Ba. Eta gaur egun mobilen garai hauetan, bueno, zeinetan. Eta gehiago esan gut, begiz gaindiko ikusmenaren garai hauetan, iluntasuna ez tala existitzen, zei aldo zule ozen gauza ikusi. Bai. Ya está. Orduan ez da zure txeko goean, Ez. Alboan bizi basagazu. Bai. Claro, ya paretetatik ikusti zu popa. Bai. Egia. Bai.
Vale. Bueno, kontuz keunekin parrandan. Horrela bai ez duzula bizitzan ligatuko. Ja, mierda. Vale. Ligatu bai, ligatzen duenari bostaxola zaio, ez? Ikusten duen... Ja, baina prozesuan... Claro, zeri begira dago. Zeri begira dago, tipo hau. Beraka begira dago nian. Begitxita, antifaza jarrita eta begira. Eta ere, claro. Que por cierto, abeitu, honekin gaiarekin lotuta. Aurrekoan, gure irratzaio honen babeslea izan dena urte luzez, aie jakin gabe. Ailaket. Bizi dira. Ni pentsatzen nun, aspaldi nien entzun. Eta Euskal Herreten izieten elkarrizketa baten dela gutxi, dena ez nun harrapatu, saiatzen naiz droga horroiek eskontzumitzen, Euskal Herratia talakoak. Eta titularra zen, bueno, zuek eman, nolako farlopa, eta farlopa nik uste hartu zutela adibide gisa, baina droga mota hoien artean zenolako kalitatea dagoen, hemen jendeak hartzen dunan artean. Bai, 130, brutasuna. 130. Gutxio. Amabos, 120. Amar. Ezakit ja hola behitzen gutxigo izangoa. Nik ez... Nik uneko geta marko hori entzun dut, nun baiten. Nik esan dut oin? Bai, baina hori entzun, esan dezunen esan dut, oste, nik hau nun baiten entzun dut, igual. Ba, nik esan dutela oin? Buen dia. Bai, kaso neri. Bai ez, ba. Osa, bakari pastilla... Esan dut zu, eta beste norbait ere entzun dio dala. Beste norbaite? Bai. Eta naiz ni beste hori? Ez. Joder. Espero dut. Nik esaten nahi nuen. Zu eta beste norbait, zu etzaren beste norbait, Aimar. A ver, empasti jautan hau, vale? Osa, empatia pixka bat, gente gehiago. Empastilla pixka bat, venga, segi. A ver, zenbateko purutasuna. Bueno, Óscar, claro, ailaketek egiten duna da, festetan jarri kamioi baten, lehen mintzat dai, eta nahi zuen jendeak, ematen zion, hartzen, edo gultxikoan. Zukanaren muestratxo bat, o lagintxo bat, eta ber, zenbateko purua da nik daukadan hau. Eta esate dizu, eta bueltan zerbitzua hori da, ez? Nik uste esaten dizutela zuri. Pentsatzen de baiet. Eta gero beraiek itutena da, lagin handi bat hartuta, gutxi gora beraz sartzen ari garen orain gorputzetara. Eta zuen erantzuna da, segurazki Euskal Herrian gehiengoak esango zunaren hildotik. Osa, normatibitatean barruan sartzen gara, ez? Eta mar, txarra. Txarra. Ez dela, ja txarra baldin bada sartzen duguna, guandik eta txarrago da holako 6 aldiz moztuta. Ja. Pues ez. 185,5 ematen dio. Dela, segurazki inguruan dagoen puruena. Eta gainera kontutan hartu behar da 185,5 esaten zuen. Beste 1,5 hori askotan dela, tartean ere sartzen dela timoak. Osea, sartzen dizutela, auskalo irina ez. Klariona. Bikarbonatua. Osorik dela feika, timatu dizute, eta orduan horren barruan ere sartzen da hori. Orduan, kentzen moduzu, erabat timoa dana, berez, bataz besteko handiago izango zela. Etxona, agerezot ondo ulertu. Bai. Osea, 185 timo horretan 1,0 kontatzen du. Gutxienez 185 purua. Aurra asko altua. Eta hori da. Zatekotan, inkluso gehiago. Batzu dira 1,1 timoa eta horrek egiten du estadistika jaitsi. Numero jaitsi. Baina berez, altuago bezala. Neri ez, lagun bati. Saldu zioten hori 1,1 timoa, 0 purua. Eta zesan zizu olakotan. Zesan zidan, la ramblatan zegoela. Ez que joder. Bartzelonako rambletan zegoela, trapitxeoan, edo erosten, eta justo orduan txen Mossos de Esquadra torri inguruan zebiltzatela. Eta nervioso jarri zen, eta trafikatzaileak ere hori aprobetxatu zuen egoera, eta eman zion zela usakutxoa azkar batean. Bai, eta ero, bestia ere dirua eman, ez da bizar, da joan egin zen kaletxo batea, eta ireki zuen papeltxoa, eta bakizue zer zegoen barruan, harri bat. Hola, harri bat. Ez zuen ez da imaginazioa landu, eh? Ez da siquiera tiza bat horre... Ez. Ixotuta, ez, harri bat. Bueno, sin más. Ni oso teknika ona, Esan beharrean zure burua, lagun bat. Ja, lagun baten laguna, Hori mitiko estrategia, ez? Ba ez, lagun baten laguna esan zehazki. Claro, hori zindot frogatu, orain mierda.
Habitu Bilboko portuan lagun baten laguna, harrapatu dute, 120 kilo farlopa zeramala. Komentatu genuen hemen? Eske igual beste bada, ez? Ez du komentau. Ez du komentau. Pikolo bat bere kotxean. Osea, pikolo kotxean. Pikolo auton. Zera matzan 120. Osea, imaginatu, aparte ze barrabiak izango zituen ze tamainetakoak, ze lasai bizi behar zaren. Ez? Bilboko portuako aduanetako pikolo bat. Zelako impune sentitu behar zaren, hori egiteko. Segura harrapatu zutela, esan behar nun Benito Lertxundi eta lehioa irekita eta esku batekin giratzen, ez? Abesten ari zen bitartean, Benito Lertxundi, Manolo Escobar, bueno, hori ez, ja pikolo horiek ez dute, ez? Hori ez, tipo tejero. Baina lengo pikoloen estiloan zentzungute, Rosalia. O Mikel Laboaren teknobertsioak. Bai? Bueno, ez segurantes. Lagun batean kalkulatzen hori zenbat izango zen, eta ez da 7.000.000 euro, holako zerbait, kalkulua bat ematen gizuen. Bueno, bidir eurogei. Ez? Zatik irugei? Beto, hori ere komentatzen zen hor. Farlopa da, azken urteotan, segurazki, lehen gai esan behar, no? Bueno, produktu bakarra, merketu dena. Ia bizitzako arlo guztietan. Eta zatik zauka kompetentzia super handia, pilloa dago, zer. Prezio bera daka, oen dela 20 urte, eta orain 20 euro moltan. Baina zati dauka prezio bera mordoa daulako, kompetentzia handia dauka. Hori ja, nebazu Bilboko portuko tipo horri galdetu, baina prezio bera mantentzea da, merketzea. Bai. Bizita zenba garestutu da 20 urtetik ona. Ba, pentsaz, eskuragarritasun... Ja, erosmen almen erlatiboa hunditu eginda farlopari dagokionez. Bai. Oroar, proletalgoarentzat. Hori segurazki interesatzen zaio, poliziari, narkotrafikante interesatzen zaio. No, bore. Osea, esan nahi dotor konpintxe eta... Prezio mantentzea. Geroz eta merkeagoa izatea. Larun bat honetako parranda nora ginela, eskerra, ez dut usten txungo duten izaioa, esan gaitek, jaben, jakendu didazue, konpartitu duzu ideia. Burretu zitzaigun, agian, diru pizkate iragazteko proiektu bat, TripAdvisor. Badago TripAdvisor. Hori, baina jandakoaren kalitatea konpartitzeko besteekin. Bai, Zumaiako tabernako honetan saltzen duenak... Hori ultra interneten ez da egongo, ultrafondoetan orsakonean ez da egongo olako zerbait. Seguro olako zuzera dagoela, baina bueno, gaur egunez, jatetxera juteko, ez? Ezinbestekoa da. Google, mierda, horiek... Ego, enpresa finantzi horiek ondo dagoena ez, hori AAA eta horrelako gauzak baduela sigla batzuk, ez? Da, oso ondo zaduela finantzioak eta orduan horraldo zula invertitu eta mobiak. Eta du enpresa batzu dedikatzen diela holako valorazio gehieta. Berdina, baina tripia, ez? Bueno, tripi kontzeptu gisa edo zein sartzen alda. Ez gara izten droga jakin batera. TripAdvisor.eus. Zuek drogan alde edo kontra? Hostia. Ez que... A ver, txoin. Hori tabua da. Ja, tabua, nire gaita da... Nola egon daiteke drogen aurka? Ja, hori da. Saltzen badiazun nik eratzen modu. Kontra farloparen aurka. Nire gaita... Nola egon daiteke farloparen aurka? Adibidez, narkotrafikoak sortzen dituen miseriak ikusita, egualego Ameriketan eta horrelako gauzak. Baina farloparekin zelotura du horrek. Ez? Narkotrafikantek, jo que se... Orduan narkoen aurka. Bueno, narkotrafikoak sortzen dituen miserien aurka, ez? Narkotrafikoak sortzen dituen miserien aurka nago, hori bai. Ni nago. Ez que, ez du entzuten Aitor... Bizkarraz? Zorbaldas? Ez, bestia. Drogen liburu egiatu zuen. Bai, seguro, nola ditzen genien, gatazkaz. Ez que nire nahiz atrebitzen, ez que beha hau entzuten ibiliko, orduan nik ez... Beha asko daki gauza nuen. Eta bera zeda balde kontra? Beha da kritikoa. Kritikoa. Drogekiko, orokorrean. Bueno, justo, movida guztia abiatu da, herri mugimenduak eta festa eredua, ez? Ja. Nola movida guztia? Ez azkun horren inguruan idatzi. Hori da, bai. Bai, irasegik historikoki ze jarrera izan duen, ez da gizet, bai, oso kokatu ezen. Drogak eta politika eta... Bai, eskerra bertzalea bestia, eta pin pam pum, kameioak handi, kameioak hemendi, pegatinak bestia, holako gauzak. Eta egin zuen holako analizi kritiko bat, ez? Drogena azkenen finean, ez?
Ja. Bai. Eta gero daude hor, nola da hildo hori, ez diela drogatzen, eta entzuten dutela zarrata. Bai. Eta beltzez jasten diela, pertsona horrek eta normalean gizona diela. Hemen badira batzuk, Bai. Hemen ez gela ontan. Straight edge. Eta gero dago jente hori. Bai, jarkoretan mundutik, atea eta... Bai. Ez edan, ez drogau... Bai. Sanokote... Osa, pixka... Hori izan behar nuen. Crossfita... Aurretik. Ja. Eta teknobroen aurretik, bai, Hori zela bizi dute, naturalki o superioretik bezala. En plana, gu ez drogatzen honera gara. Eta zu drogatu egiten zaite. Zela bizi dute hori. Naturalki... Ikusita ze ere mutan, hori aldarrikatzen duten, hain erreza ez da izango. Ja. Bai, joder. Eremu oso drogozuan, ez? Kaliforniako antroetan musika hori jotzen, zehortik etorritakoa da, ez? Bai, ez da. Pues, mejatuen gaztetxetan asteburu jotzen edo musika hori entzutera jun eta edan gabe egon eta beste zer gabe egin gerado. Agure eta gore. Guk egin genuen larrun bat, oen dela asko edaten ez duen... Larruna edo reportaje bat. Reportaje, nik uste larrunako reportajea. Edaten ez duen jendea. Edan, eta seguraski beste droga guztiak ere, eta gehan erre, eta hori ere. Eta, opa. Presio asko dago, erateko, eta... Bat ez edan, gero. Edan, hain naturalizatuta, hori da saldi mitikoa. Kesosi... Venga, baina bengo bati... Aguafiestas, pincha globos... Hostia, Zago justifikatu inbiozu, ez? Ez nik ez du nahi, zatik astozu nahi. Hori da. Eta hor da, zatik gure zuzuk, justifika uneri, zatik hartu biozun, kaina, puta hori. Venga, esplikau. Ez da erreza. Euskal Herrian, nuen ez dakite... Obetu den hori, baina, hori mintzoz direnaneko gazte zian. Behin irakurre nuen, droga guztiek funtzionatzen dute, funtzionatzeari usten dioten arte. Dirua bezala? En plan, droga guaia direla, sedizia farlopa, pitxu, ze da? Pitxu. Speed, tripi, beste, eta barrek, alkoholak bai funtzionatzen dutela, dagoela hor super epoka bat. Esan du eta barrek ez ezkiolako gehiago buratu, Arrapatu dugu, Porroak. Nik ez dara hortxe. Porroak eta guaiak direla funtzionatzen duten bitartean, baina beti iritsiko dala momentu bat nun funtzionatzeari utziko dioten. Bueno, bizitzako oso guzti bezala. Ja, igual bai. Ze zentzutan. Etxeko garbi gaiuko zela. Ez adibidez. Igual ez da oso esaldi interesantea deskontekstualizauta. Ja. Oskarrak ez da barrapo, Ja, ez que deskontekstualizauta ez da oso... Bere funtzioa dakatela ez. Baina funtzio horrek... Pues bueno... Drogak ez direla betirako lagun bat. Vale. Hori Mateu Jaurlaritzaren kanpaina. Eukialdo zu, hiru laburte oso onak, eta sentituko zaina jainkoa zarela eta bar, baina gero torriko da nahi eta nahi ez beherakada bat. Ez da. Ez baduzu eteten aurretik harremanak, klaro. Ez pozu drogiak eteten aurretik bizitza. Ostras. Ez baduzu aldatzen drogikiko erlazioa. Erlazio mota asko dago. Ja. Ez du zertan izan behar. Itxia. Eta ez oso zutxua. Ja, itxia baldin da matrimonia bezala, ez? Osea, segun zer relazio, gortuta dago droga. Ez dakizu hortik ateatzen, ez dakizu bakarrik bizitzen hortik kanpo. Ikusi baduan tabakismoan oraino iristen den ere bai. Hospitaletan jendeak erre egiten duela jakinda aldala egon estanda bat. Oxigenoaren, daude oxigenoaren hauek... Nun erretzen du jendeak. Konduktua. Kanpoan. Ez, gela bakoitzean dago oxigenoa entxufatzeko... Gela barruan erretzen du jendeak. Erretzen du, oraindik. Estrangiz. Bai? Estrangiz. Bai. Eta gainera esplikatu egiten da, ez normalia, jakin oso arriskutsua dela, baldin bada oxigeno fugaren bat edo, estanda egiten duelako, jo que se, gelak. Eta irten igual zu, zure turnoa amaituta, zure kotxera zoaz, eta ikusten duzu tipo hori, paziente hori, lehioan, bere kuartoko lehioan erretzen. Eta duzu, bueno, jazta. Lehioa irikita,
Mendaro lan egiten duen batek hori komentatzen ditu hor. Zaharrak, grazioso dela zaharrak ikustea trapitxeatzen zigarroak, eta gero, azukre duen gauzak, eta... Hor ja ingresatuta da, denbora luzea da aramaten artean, karo. Bitu zaharrak, Nire lagun bat ingresatu zuten, zentro psikiatriko batean, edo relazioso mentaleko zentro batean, eta gela berean, berak zeukan kriston antxetatea, eta asko jaten zuen. Eta gela berean sartu zioten, beste pertsona bat, beste paziente bat edo, zeukana bulimia edo, zeukana anorexia zeukana. Orduan, klaro, anorexia zeukanak pasatzen zion janari guztia berari. Idea ona, medikoenek idea oso nauk ez dute. Bai. Sin más. Horrelako gauzak gertatzen dira ospitaletan. Zaiatu behar da beti posiltzeko gogoa duen bat, alboan jartza, bizitzeko gogoa duen batekin. Nola ez? Eko gauzak, ez? Ja. Bueno, zesatezua. Utziko deu? Gaurkoz nahiko? Eta biharkoz? Vale, venga. Bueno, saldu, zergatik... Durangoko azoka dator, ere bai. Promo pizkat, egingo dugu. Vale, bai, Durangoko azokan, egongo dia liburuek, ez? Diskoak, ez? Eta argia ere bai, egongo da. Argia ere bai, claro, argia ere egongo da. Eta argiako revistak, ez? Ere bai. Argiare liburuak. Argiakoak? Argiako liburuak. Liburu dako? Bai, bat. Pillo bat. Joe, asirena. Adibidez. Use, hasi, bai. Forte, Baki segon dela zure liburua denbora luzez, hilabeteak, Donostiako ontza liburu dendan. Jende jatorra. Eskaparatean, eta eskaparatea duka oso txikia. Osea, duka metro bat, biderbi metroko eskaparatea. Oso konbentzitu dagoen bat hor dagoela, seguro. Bai. Katakarken ez? Puto edo ikaunios. Ja, honezkero ja lo dago. Osea, beti erabiltzen du... claro, siesta egiteko. Siesta egiteko, ordan orain zan dezake hona eguna. Oin bizarra moztu dunez, baina... Asko jolasten du bere hilarekin edoiek, Ostia, ez dugu itzen saio honetan edoiburuz. Edoi, tio. Osa, bizarra perilla, bigote perilla, bigote... Zuk uste honera ala okerrera jodula? Nik uste... Bueno, nik uste hemen Epikuro ipatuta ja guztua geratzen dela. Ja, neko, horrekin... Epikuro? Bai. Epikuro eta Mikel Laboa ipatuko dugu, bai, ez? Ze, ez bada garbi geratu, hil zan, ez que tipo hil zan, Euskaren eguna, biegun leno. Justo. Egin behar da hori, Bai. Kiston kasuari. Zer pentsauta ematen du, Porque izango balira iru, zate zugu, iru. Ez? Baina bi? Tala hostia. Bai, bida ereñun. Bai, ereñun. Hori da, bi. Bai. Hala, hostia, tipo hortako ere, Berezia santa, Bai. Joder. Vale. Bueno, orduan bere omenezko kanta bat, ez? Vale, haupa Mikel. Temazo. Por cierto, Will Strauman. Agur. Animo, zairuan.
pasa emazue kasu. Esplikatuko baitut albezain justu. Zar bezain prestu, odola zautoztu, bihotzare laztu, gorputza beraztu. Oraino gazte banintz banuke goztu. Zahar gazten arteko, hau da parabola. Zuzen esplikatzia, hainbat gogor da. Gaztea ez daiteke adin batez molda. Gorputza sendo eta azkar du odola. Zaharra ez da hola, iragan denbora, etortzen gogora, ta ezin kontsola. Nekez bihurtzen baita zaharra arbola. Egunak badoazi, egunen ondotik, ez dira algariruri joaiten argatik. Atzo eguzkiaren distira zerutik, egun obela jalgi itxaso aldetik. Euria ondotik, hasi da gogotik, edoien barnetik, hortakoz badakit. Erituko naizela guztiz geroztik. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.